egin ezagun otorri. Diguzio sartua garaturik egoaz abaituz, zure erizaren zuen jainkoa. Eriztu horretak Jesusen ikartiak garatu zion bezala, guk haren urratxek garaituz, egitzu bezala betireko zorion. Zure seme Jesusen dut jaukanek ekartez, zure egin espiritu santu batean, jainko eta erizikaita, gizaldi eta gizaldi eta Apokalipsis liburutik. Tronuan eseria zegoenak esan zuen. Ara, gauza guztiak berri egiten ditut. Eta erantzi zuen. Idatzi hitz hauek egiazkoak eta fidagarriak direla. Azkenik esan zidan. Egina dago, neu naiz alfa eta omega. Hasiera eta bukaera. Egarri denari neuk emango diot doan biziaren iturritik. Hori izango du garaileek ondare, eta jainko izango nau hark, ni eta nik ura seme. Jaunak izana? Jauna zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zien apostoluei, ez izan beldurrik, gorputza hil bai, baina bizia kendu ezin dutenei. Izan beldur, gorputza ez ezik, pertsona osoa ere, infernuan galdezakeenari. Ez aldira bitxori txanpon batean saltzen, hala ere, ez da bat bakarra ere, lurrera erortzen, zuen aitaren baimenik gabe. Zuen buruko hileak ere, zenbatuak ditu jainkoak. Ez bada beldur izan, txori guztiek baino gehiago balio duzu zuek. Jendearen aurrean aitortzen nauena aitortuko dut nik ere zeruko nire aitaren aurrean. Baina jendearen aurrean ukatzen nauena ukatu egingo dut nik ere zeruko neure aitaren aurrean. Jaunak esana. Santi Luzio gure eguna ospatzen ari garen honetan, une hontan, parte honetan, gure begirada goiak jartzen dugu, gora altxatzen dugu gure begirada. Eguneroko martxan, ez da kasuan esan, onea gauzekitzen ditugu, baina gizakiak azken finean bere barnean duen izaera eta errikasako bada beti ereko bizia, zerua, jainkoa,
guzti hori beharrezkoa baitugu, gure izaera dugu, jainkoak eginak eralako, eta berari dena zor diogulako. Horregatik festa giroan ere, ezinbestekoa dugu gure begirada gora jasotzea. Gure ospakizunetan jainkoak ere bere tokia izan bezala. Eta jainkoan tokia beti da, lehenengoa, hau da, beti gauza guztien egiten baitago guretzako, sinistuguntzako. Baina, esan genezake, festa gauza ederra eta beharrezkoa den bezala, festa giroa, alaitasuna, horra pixka bat, umorea, oso gauza honak dira. Evangeliotan hartzen gara, Jesusek ere, halako giro politiak eta otorduak eta umorea eta estimatzen zituela. Eta gure herrietan horretarako tarte batzu dugitzea, herriko festak berezirik, baina ez bakarrik oso ona da, egokia da, mesedegarria da, izan beharko litzateke. Alde batetik, pixkoak atxeden hartzeko, pixkoak despegatzeko, eta baita gure arteko adiskidetasuna, elkartasuna ere indartzeko. Hortarako balio beharko luke halako alaitasunkoak eta festa giroak eta guzti horien horrek. Eta hor, lehen esan dudan bezala, festatan ezinbestekoa gure horrek oso garbi eduki izan zuten hori, goiko laguntza hori. Eta gure herrian, hemen Santiburtzio, eta Samien dugula parkeko titulara, Santiburtzio herriko zainaria. Hemen gure aldarean, hortxe Santiburtzio, eta bera dugu gure goiko bitartekari hori. Horregatik, festa giroan, meza nagusia eta Santiburtziori otoitza egiten diogu. Gure herriaren alde eskatuz. Gaur batzuk egia da, gure eskuetan daudela, eta gaur egun munduak aurrerapen handik izan ditu, eta gero eta gauzak gehiago egin daitezke. Baina denak ez. Goiko laguntza beti izango dugu ezinbestekoa lehenago edo berandugu. Horregatik, guk sinistunok Tiburtzioren eguna ospatuz, gora jasotzen dugu begira da hori laguntza eskatuz eta eskerrona baita ere adieraziz. Jangoiko hori, eskerrona, gure pozaldian ere berak toki inportantea dauki bezan, momentu txarretan akaso, gizakiari erresago ateratzen zaio, goiko laguntza hori eskatzea, beste inongo modurik ez dagoenean, gora begiratzen dugu eta jauna lagundu esaten dugu eta gauza ederra da, gauza egokia da. Baina festa giroan ere ezinbestekoa dugu hori. Tiburtzio martiria izan duzen. Eta lehenengo kristauek batez ere martiriak ospatzen zituzten. Santu bezala. Gaur egun, santu bezala izendatzeko, kanonizazio bat egiteko, egoten da halako prozesu luze bat, eta bilatzen dira testimonioak, mirariak, ez da izan dauz, baina gara gertan ez zegoen alakorik, eta kristauek santu bezala ondartzen zituzten martiriak. Fedearen alde, bere odula isuri zutenak. Eta oitako batzuk ditugu oso ezagunak, mundu osoa ospatzen direnak, beste batzuk guztiz ez ezagunak, hau da, martiriak dira, zegoan daude baino ez ezagunak dira, egun ez dira ospatzen, eta beste batzuk Tiburtzio bezala, ez da oso eratu bere degozioa baino, bada zenbait tokitan, eta besteak beste hemen gure lehitzen. Berak momentu garai zain batzuetan, fedeari eutxizion bere odola isurtzen. Hau da, fedea berarentzako izan duzan importanteena momentu komplikatu batean, persekuzio momentu batean. Guk ez dugu olako momenturik bizi, jainkoan eskarrak, askatasun osoz, etorreitezke bizera, nahi dugunok, ez dugungo trabarik, sentikuetan, libertade handia daukagu, jainkoan eskarrak, gure elizak ongi ukitzeko eta alde hortatik ongi gaude. Baina gure garaietan badaude beste zailtasunak ere kristau bezala bizitzeko. Egia da, gutxien gora dijoala, batzutan eman dezakela oaindikan hori, halako erreparoa bezala eta halako gauzak gaur egun ere gerta daitezke, halako zailtasunak ere badaude. Ez daude momenturik hoberenean. Egia da, historia zehar gora bera asko agondu direla, baina
errexena, kristau bezala bizitzea, gure burua agertzea eta abar. Baina ezinbestekoa dugu horri eustea eta horretarako ere goiko laguntza hori behar dugu. Eta horixe eskatzen dionik santiguntzuri gure herriaren alde. Gure fede sustrai sakonak, gure fede eta behintza osoari fededuna eta eliziko izan dela abako sustrai sakonak dugu eta guaindikan ere sumatzen da hori eta horiek sendotu, indartu eta mantendu dezaizkigula. Gure garaietan ere fedearen transmisioak aurrera egin dezala eta Jesusen evangelioan ekarri dizkigun altxor handi guzti horiek gure herriko bihotz guztietara iristeko modua izan dezaten.
Gogoan izateko bizitza errepenean bateko eskubideak, Jose Luis Barberia, Micaela Villarroa, Lonchita Olano, Luis Enrique, Juanito Barro, Julita Olano, Margarita Zamora, José Cholazano, Pachico María, Paquita José, Felisa Escurra, María Jesús Arastuberza, Juan José Villarroa, María Eugenia Olano Valera, Juan Fermín Villarroa Olano, José Joaquín Modesta, de la Escola, Uri, Javier, Joseba, de Reina, Hijo, Intua, Ludovico, Intua, Guillermo, Jesús María, Azul, Manu, Julio, familia Estudio Olano, familia López Largo, Vicente Ascar, Juan Bautista Juliana, Enrique Vidales, Carmela Lucía, Jorge Manuel Lucía, hasta Ciudad Sergio Ortega de Americano. Pero esa que es que no había conocido el socialista de Pablo, había cuando la María Nueva, al Senado de su Santa María, Apóstolo Santo María, Santilucio, les ayudaré a que sean disfrutantes de la experiencia de Santo María, hay que marcar la fuerza de Santo, Jesucristo, les ayudaré a Espíritu Santo,
egin dezagun ondorioz. Zure sakra munduaz idan ere duzu joan egizu dibultzio sartua egiten mire eskarrik izanez, iritsi bezala egiten hori agindutako beteko saia, Jesu Kristo gure jarri datez. Festa honek asan guztiok, eskerrik asko, ez guztiei, biziki udalortezak hori, eta ere kogu bai, mustar, txistikarik, arteak duzuen, kogoratzen duzuen, guztiei eskerrik asko. Edarrak, udalortezak da guztiok, eta gero, berri bat ere, konpartitu da dizuet, txakoko dugunean, hain zuzen ere, urritik aurrera, erromara, Eta